Ingo duna, Fernando, zuk esan zu lehiaketetan, ura eraten duzula, eta nik zuku bat jarriko izu. Gaina, azukrea behar izaten duzue, ingo du, azukrea naturala. Ananak eta sandia horrek daukana. Horren, jarriko izut, errez zuritzeko zuk, horrela, azala gutxi gora era gogorrak kentzen diozu. Bai. Eta horrela, beste teknika, baina, bueno, bestela atzamarrak xakean jolasteko beharko dituzu, eta... jakina. Eta ordan juten za holan iskinak entzen. Iskinaka. Gai, danak xerretan moztu, eta gero, hau, laukitxotan moztuko du. Bale? Eta hemen bota. Eta ni bien bitartean, hemen dago sandia bat. Sandia ez da edozein sandia. Sandia hau da, asirik ez daukan sandia. Gaur egun badakizu badau dela asirik ez daukatenak. Eta honi ingo diot, oinarri bat aurrena. Oinarri bat, non... Hori bai, bukaeraino ez dio sartuko. Gero, tapa bat ingo dio, eta hemen bai gorria ikusi behar da, eta orduan, bueno, niko oinarri, bueno, oso sendoa ez dauka, baina nik uste dute ez erortzeko modukoa bai. Eta oin, kontuz, txapela utzi ingo diogu, jungo garaena, turmi sartuko dugu, indar pixatein, hau ez zegoen prestauta, Jake mate. Hauxe, jake mate. Bueno. Hau, badaki gainean. Pruebas del directo. Zuzendari jaunak ez duela moztuko. Alan, kompostura hartu. Irriparre bat bota. Eta flematiko izan. Hori da. No, bai. Eta jarraituko du, nire irriparre honenarekin, ikuste duzu, txak barrura sartu, eta barrukoa birrintzen. Haizu, barreik ezein, ja neikua da, bale? Fernando, ikuste duzu zer respeto gutxi daukaten hemen, aurkezle gaixoak hemen, ze estualdi pasatu du. Komeni zaie saken ikastea. Momento batian bestia jokaldi hona egiten dunia eta zu hankaz gora zaudenian, hori postura mantentzeko, kara de poker ipintzeko esaten bezala, eta segitzeko jolasten. Zuk hanka sartu duzu? Ez du sartu hanka, badakizu ze audientzia emango dian honek, Zuk ez dakizu ze kontu atara behar dizkiaten kalen ikusten autenean. Ez. Hor bat zegoen pelikula bat, la naranja mekanika. Bueno, hau da la sandia asesina izango da, bueno. Berdina, balio digu. Bueno, orduan hemen, poliki, kontu zibili behar da, beraino ez egitea, zer ez dala zulatuko diogu, barren guztia ingo diogu, ondo birrindu, eta gero, anana horrekin batera, txikitu eta zuku pixka zagarrana botako diogu, eta barrena beteko du, gero, sartuko izkio hemen zulotxo batzuk ingo izkio, eta erateko, oso erreza. Partida jolasten nahi bitartean. Eta partida jolastean, hori da, hau, komentatu, asteazkenetako partida horietan, horako batzuk ere ematen dituzu. Ez, hoi oso denbora motzakoa dira, horregatio jendeantzako oso aproposa, baina bai partida luzean, lagun batean, han 100 lagun jolasten nahi bitartean. 100 lagun, Gero nola daude, batzu bat daude, begiak itxita dauzkatela, hori ja maizo handiak izango dira. Bai. Begiak itxita dauzkatela, esaten diote bakarrik besteak, lehen esan duzuna, eta hori pixka eta saldu ingo diguzu. Bestea esan, E6 margat moitu du. Bai, baina bakarrik esaten dute... Entzunda bakarrik, hori da. Eta bera mantendu, eune oro, maizu horrek jakin behar du, buruan dauka bestearen pieza guztien nun dauden, eta zureak. Baina are eta larriago esango dizut. Itxua esaten da bezala, itxutara, baina jolasten dira, normalian ez tablero bakar baten kontra, baizik eta... Baino gehiago en kontra? Baino en kontra, eta hori da, bueno, de hecho esaten zuten, batean bati esan diote, porque argentinar batek, bueno, polako jaietu ez, baina argentinar batek bazeukan rekorra, ez daki 25 tablerotan kontra, eta emaitza honakin gaina. Begiak itxita dezkola? Bai. Gertatzen azkenian, hori alako esfuerzo zupatzen da, eta medikoek ez dutela ondo begionez ikusten. Ez dute gomendatzen? Ez dutela ondo ikusten. Oso gogorregi delako, baina izan posible da. Orain, partida jokalari bakar baten kontra manima da, hor jakina,
jorratzen duzuna da memoria. Memoria eta jakina, sakelariok badakagu truko batzuk, baina, bueno, industria dira esplikatzeko, eta gogoratzeko piezak nun daude. Aha, eta hori, bueno, bai, trukoa daude, bai, ez asaldo, luzea data, ez, bai. Baina, bueno... Bai, joingo dana da honek, hemen erdiko enborra, bai, eta, bueno, erdiko ez dizut esan, erdiko enborra kendu mazai, ose pixka gogorra da. Hori astu inzain, nire kule errua. Sartuko du hau ja barruan, eta ero behar dugun erabiliko bakarrik. Eta hau gero dana birrinduko dugu. Eta, zer, esaten nahi zinela, hori truko batzu dauzkazuela? Bai, ez, bata da esautako, hombre, ni jolastu izan dut baten kontra itxua moduan, ez? Bai. Baina, momentu asko badaketelako buruz, teorian zeintu dira honak, bera jolasten du teoria segituz, eta orduan gogatzen zara, baina badakazula nola izateko buruan dakazu tablerua. Bai. Eta hori, gehi truko batzuk gogorazteko beraien pieza guztia nun dauden. Truko bada, ez da pieza nun dauden, baizik eta pieza, lauki garrantzitsunak, ia zine daukan abantaia. Eta uste badiozu tablerua, pizkat esplikatuko duzet. Bale, zu tablerua jonda, nio birrintzen jongo naiz, nik uste... Bai, momentu batean, bueno, lehen zanetena, futbolian bezala, erdikaldea oso garrantzitsua da. Bai, hori hartu imar da, lemailenero, ez? Bai, orduan, nola esateko, pieza mugitzen duzu, pentsa dezagun, jolasten nahi gara, itxu modutara. Bai. Bueno, ni izango nintzake beltzak. Bai. Txuriak. Txaina, momentot, hau, zagarzukua da, Vale, segi, listo. Asaltzeko zan beste, jabote marruenez. Ez, eta momentu batian, hiru momentu indu, hiru txurien txanda. Bueno, hemen ikusten dugunez, esaterako, ni gogatuko nintzen, lauki hau, noren zein da jabea, zein menperatzen nahi da. Momentu honetan txuria dakatela, bat, bi, hiru pieza, honen kontra. Berez, ni beltza izango banitz, ni jakingo nuke, de bost adakazia, laukia, ni badakit, hau, ezin duela mobitu. Gogu adakat, baina ezin de mobitu, zergatik. Porque mobitzen badet, defenditzen dut, bat, bi piezakin, baina bera erasotzen ari da, bat, bi, eta hiru. Berez, kontuketa horretan, kontuatzen naiz, nola bezateko, honek jakingo jan egingo lukela, era garbi. Osea, orain pieza guztiak aldatzen badet, hau ezin du aldatu, porque garregina galduko duzun, garregina da garrantzitsuena. Sekertatuko zen, txuriek galdu dutela bi pieza, baina janditula hiru. Orduan, horrekin zezan edet, honek, itxuan moduran, eraran jolasten nahi danak, badaki, buruz daki, bost, zeinek ari da menperatzen, momentu honetan inork, porque inork ez du pieza leku hau erasotzen ala definitzen, baina lauki hau, bai, hau da txurien laukia. Txuriek menperatzen nahi dira lauki hau. Berrio diot, lauki garrantzitsua da. Hau bai garrantzitsua da. Eta berak, honek, jakingo zuen, bueno, hau egin dezakela, ze hau jaten badu, izango ditzakela pieza truke bat, besterik ez. Baina ez batena eta ez bestena. Baina momentu honetan, hori da buruan, olako gauza izango lirateke, beltzekin jolasten nahi dena, itxuerara jolasten nahi denak, buruan izango lituzke ideak. Demora guztian. Ez pieza nunda de kokatutak, baizik eta hasieran da zer leku kontrolatzen ditu, eta horren ondorioz badaki pieza nun ditun. Hemen ala ere, Fernando, nik uste dut denean bezala, eta kirolean bezala, ibili, sekreturik ez dagoela. Ez dago. Jokatu partida asko, aldan eta gehien, eta disfrutatzu. Gu hemen, eta animatzen zaitu egu, esan duguna, gerturatu, grosea, olako anunez aspeit eta badaudela, herri ezberdinetan. Azkoitia, Hondarribi eta Zarautz batez ere, lau leku hietan, batez ere.
Legazpin ere bai, eta Azpeitin ere bai, Eibarren ere bai. Emakumeak batez ere, badakatela Donostian leku bat, emakumeen etxea, erdikaldean, eta hor dakatela inkluso talde bat, dana dira emakumezkoak. Osa, pixka bat, Andre bat, pixka lotzati banima da, azteko da, Beitu, hori onde goten, ez? Ja talde bat badola egon da lendik, ez? Bai. Arako izena dauka, lekuak daka izena emakumeen etxea, eta taldeak emakume xakelari elkartea. Eta xakea be polita daukana da, ikusi alduzuela, 70 urteko gizon bat, 15 urteko gazte baten kontra, ero aur baten kontra, ero 8 kontra. Bueno, zoragarri. Bai, ni zoragarri ni jarri naiz. Ni jarri naiz zoragarri, baina oinau izango zan, jarriko genuke, erlojuan onduan, bueno, parratu. Zure txanda. Eta orain, probatu. Hau imar da. Probatu urtiek, a ver. Ez dut iragazi. Iragazi behar nuen, oin. Karo, nik uste dut, anana, hemen, niri anana pusketa harrapatu dut. Bai. Hau da, txerindu haitzamezera txakaraldia. Bai, baina, bueno, gero, ez dela, pusketa sartzen zaizuela, horrela egiten duzue, eta pusketa bestaldea juten da, eta listo. Baina horrena iragaztea da. Haue, ja parregura atea zait, goze laburpenera bestela katxonde bat izango da.